borrokatzea da gorpuztea, batalla sentimentala. Lore batekin geraraztea, polizia baten bala. Buenas tardes y arratzaldeon, esatea berehala. Ta kantatzea bertso bakoitza, azkena balitz bezala. Nork bere guda libratu arte, zutik jarraitu dezala. Nork bere guda libratu arte, zutik jarraitu dezala. Zuen bikotekideen enpresa gaizki joan da azken urteotan, eta ixtear dela jakin duzue. Zuen etxeetan ez da giro. Nire bikote laguna ikusten, dut aspaldi ontan deslai, beharra galdu dezake baina, ez du hori onartzerik nahi. Eta berekin harremantzea, orain zeinen zaila den ai. Bizkarra eman da lokartzen gara, eta esnatu ere bai. Gure etxean berdin gabiltza, ta ez da horren arraro. Lana balitxi behar zutela, bere gogoa akabo. Nik ere lana egiten baitut, 8 orduta gehiago. Bere malkoak xukatzen jada, oso nazkatuta nago. Nire senarrak listoia dauka, jarrita akaso altu, eta ez du nahi bere lekua, etxean denik onartu. Esan nionik eingo dut lana, berak erantzun geratu, zure kontura bizi naizenik, ez dezala inork pentsatu. Zuk badakizu moralik eza, izaten da euren lagun. Naizta mai bueltan gauzak esaten, berari sarritan jardun. Esaten diot irten kalera,
bota hiru kurrikulum, baina begiak zabalik ere, dena ikusten du ilun. Nireak ere zulo beltzera, luzatzen du begirada. Oe ertzetik eman ohi diot, xamur aholku hilara. Esaten diot lasai guztia, ondo joango da ara, ta ondo joaten ezpada ere, batera egongo gara. Nirea berrizan egoten da, gainean jatauka hautsa, sentitzen bai da bera ezerez, persona bat total hutsa. Orain etxera joan behar dut, ta egin behar diot bultza. Eskerrik asko lagungarri da, eman didazun laguntza. Pisukideak zarete. Miren, Aitor animatu zenuen tango ikastaro baten izena ematera. Orain, etxean tarte bat duzuen bakoitzean, entxeatu nahi duela esaten dizu. Naiz dituzun ritmo ta pausaje eskasak, egon gelan egin nahi dantzaldi demasak. Beti ez dira izaten zurekin errazak, nire ordez ez aldizu balio erratzak. Nire ordez ez aldizu balio erratzak. Erratzak baliodun, miren zure partez, berdin moldatuko naiz bietako batez, baina zu jardun zinen noizbait borondatez, ta orain ordainetan zeu animatu zaitez. Ta orain ordainetan zeu animatu zaitez. Animatu zintudan ta neure kaltean, izan da azkenean, Aitor bapatean. Ez dizut lagunduko bien bitartean, ahoan larrosa bat ekarri artean. Ahoan larrosa bat ekarri artean. Klabelin bat badaukat, eta ez da gutxi,
dena egun batean ezin erakutsi, ekartzazu eskua ta gerritik eutsi, zapaldu nere oinak ta eramaten utzi. Zapaldu nere oinak ta eramaten utzi. Zapaltzean nahi duzu Aitor, hau da marka, ados banator egin ez daizun bakarka. Zure gainean nago baina barka-barka, zer dela eta dauzkazu belaunak dardarka. Zer dela eta dauzkazu belaunak dardarka. Beldurra izatea ez alda zilegi, urrengo pausoaren arrazoia bedi. Hanka-hankatartean sartu idazu neri, altxatakoia baina ez altxa gehiegi. Altxatakoia baina ez altxa gehiegi. Bufeta duen jatetxe batean bazkaldu duzue elkarrekin. Bazkal ondoan mugitu ezin da zaudete. Buf eta buf egiten nabil bufetean. Bufanda jarri behar zeunke kopetean. Janari asko eta prezio merkean. Eskerrak heldu garen gugose betean. Ogi apurrik ere ez duzu lagata. Digeritu nahi nuke dena pixkanaka. Kroketak behiruntzi ditugu launaka. Eta nik irentsi dut kilo bat patata. Osasunantzat ona baita almidoia. Poltsikoarentzat ez hortxe dago goia. Nik desataskatzeko behar dut limoia. Kontuak egiteko badugu sasoia. Jan biok egin dugu ta ordaindu nola. Nik uste dut zure etzat egoki dagola. Egia esan gaur etzait askorik axola. Kontuz hortza artean duzu eskarola. Bai, kendu duzu, bueno, geratzen da pixkat. Nahi alduzu probatu zati hauzuk behintzat. Postrerako hartuko dut pare bat kitkat. Eskerrak zeunzkadana nik neska mizkintzat. Ondo disimulatzen duzu bai gozea. Dena mitxelina data dena posea. Nahiago nuke neukpe izan olako xea. Baina tripan dudana gehiena aizea. Grua deitzea ere gaizki elegoke.
Gubiok altxatzeko hori gauza ote. Hemen kokatu zaizkit 3 eskalope. Etzan da eramateko esango nioke. Gabonetako jada goserik gabe gu. Baina aperitibu bat egin dezakegu. Izango gara beste guztien eredu. Naiz orain ezin garen zutikan mantendu. Bikotea zarete. Atzerrira joan zineten lanera duela 10 urte zuen semea txikia zela. Zuek orain itzuli egin nahi duzue, baina berak bertan gelditu nahi du. Zenbat aldatu diren kolpetik garaiak, Alemanira sartu gintuen doaiak, ta orain itzultzeko izan arren nahiak, erabakiz ez dira soilik gure gaiak, gure semeak hemen baitauzka sustraiak, gure semeak hemen baitauzka sustraiak. Amar urtetxo dauzka, ta dago trantzeko, eskatu digu bioi ondo pentsatzeko. Sustraiak hemen dauzka lagunen antzeko, baina presnago berriz aberriratzeko. Landare gaztea da berriz landatzeko. Landare gaztea da berriz landatzeko. Eta loratuko da hori da ziurra, baina hemen du orain ezagun apurra, ta hola baztertzea litzake makurra, berriz txertatzean naiz eztan gezurra, bera gustokoa du orain daukan lurra, bera gustokoa du orain daukan lurra. Semea ezagutzen dut, bere pozeta min, eta Euskal Herrira nahi diot jaregin. Han gertatuko zaio piztinan lezberdin, hasieran ezpaitu izango atsegin, ta gero ez du nahiko bertatik aldegin, ta gero ez du nahiko bertatik aldegin.
Egia da handauzka horren beste lagun, eta euskeraz ere noski ondo jardun. Bueno, ba probatzeko daude hainbat egun, lehenengo oporrekin probatu dezagun, ta berak esango du bertan segi nahi dun, ta berak esango du bertan segi nahi dun. Oporretan esan da, hasiko da galdez, esaiogun egia gu aldatu aldez, empatiza dezagun guk egin alez, eta hasi gaitezen berai nahi ala ez, ona urduri etorri ginela esanez, ona urduri etorri ginela esanez. Jendea, harri eta zur utziko lukeen argazkia atera berri duzu. Zalantzan zaude gorde, ala zabaldu. Laurogei eta 2 urte, gorputz honetan nabari, ditudan arren nahi nuke, askatasunean ari, eta joan zen astean, gure etxeko bilobari, eskatu nion mobil bat, ekar zezala opari, neure gelara sartu naiz, agurresan munduari, ta oe gainean utzi, ditut arropa ugari, ta oe gainean utzi, ditut arropa ugari, ta argazki bat atera diot neure buruari. Nabaritzen da azala, nola aldatu zaidan aldez, nola dauzadan bularrak,
Tinkotasunaren galdez, aluan ez dut hilerik, besapetan bitrabez, ta izterretan barilek. Ume hartzen dute babes, neure muga bat hautsi dut, erretratu hau eginez, ta gorputzari begira, liluratua naiz zinez. Ta gorputzari begira, liluratua naiz zinez, niretzat ederra bada, besteentzat zergatik ez. Orain zalantzan jarri naiz, mobila eskuan dudala, bidali edo ez bidali, lotu ala ez uala, tira erakuts dezadan, ez baita izan makala, naizta gure familian, sortuko den arrakala, noz hil egingo naiz, noski tokatzen da ala, ta ez dut nahi esan dezaten, nintzela andre legala. Ta ez dut nahi esan dezaten, nintzela andre legala, baizik oroitu nazaten, amona ausart bezala.